Jontxu, hauxe da gure aukera Julen eta Lore impresionateko. Zuk Julen eta nik Lore esan nahi dute. Markel, tio. 14 urte bete arte gurpiltxekin ibiltzen ginen eta. Jontxu, hori ez da jarrera, altxa burua. Aire garbi berriarekin Koko eta irrikak asetzeko elkarrekin Bihotzetik Espainetara itzartoaz mara-mara Gure hizkuntzaren bidean elkarrekin airea Saiatu ezkero ez da zaila